Maitane Perez naiz, Iruindarra naiz, eta hemen 12 abonan nago eleberri labur bat idazteko helburuarekin. Udalbiltzaren geuretik sortua proiektuaren barruan, narrazio labur bat idazteko etorri naiz hona. Aste bat daramat hemen eta momentuz jendea ezagutzen, elkarrizketak egiten eta hausnartzen. Villaguna Gipuzkoako ekialdean dagoen herria da. Ia 6.000 biztanle ditu. Guretzat garrantzitsua da, azken batean euskal kultura eta euskara sustatzea eta udaletik ere ahalegin bat egiten dugu zentzu horretan. Eleberriaren gaia oso modu zabalean aurkeztu nuen hemen aurkitu nahi dudalako gai hori. Bene-benetan hemengo zerbaitek harrapatzea espero dudalako. Kasu honetan, geuretik sortuak proiektuan baitan, hortxe gaude, eta iruditzen zaigu oso interesgarria dela baita ere kultur mailan Euskal Herri osoko zonalde ezberdinetako kohesioa baita ere bultzatzea eta baita ere aukera aukitzea Euskal Herri luze zabaleko kultur sortzaileen zirkuito horretan egotea gure herria baita ere, Nik proiektua aurkeztu nuenean, nahiko modu irekian aurkeztu nuen, ez daukat oraindik eleberriaren ardatz nagusia zehaztuta, nire helburua hemen Villabonan ardatz hori aurkitzea delako, Eta orduan hemen ari naiz jendea ezagutzen, jendea elkarrizketatzen, errealitate desberdinak ezagutzen eta hor bilatu nahi dut benetan eleberriaren ardatza eta eleberriaren gai nagusia. Ari zaizkit da gai desberdin interesgarri asko agertzen, eta orain hortikan erabaki eta hortikan aritu nahi dut. Proiektuak herrietan bertan garatzea nahi eta nahi ez ekarriko du herriaren identitatea hor egongo dela modu batean edo bestean egongo dela eta hori ez da lortzen beste modu batetan. Eta gure eguneroko bizitzan ez daukago aukerarik denbora luze bat nunbaiten pasatzeko, beti prisaka eta beti proiektu batetik bestera saltoka. Orduan oso interesgarria iruditzen zait. Prozesuari emandako balorea, ni aktorea naiz profesioz eta oso ondo ezagutze dut zein den emaitzaren beharra eta data eta presa eta ekoiztu behar hori eta prozesuari denbora emateak izugarrizko balioa daukala iruditzen zait.